Gabon deizuela guztioi, Antoine Reixak bere garaian esana zuen, tira, alaxe bete da, eta mobidarik ere ez da falta, ez gaen, izan ere, operazioa zabalik, ustez, egileen eskubideak urratu direlakoan. Abestiak ondo dion bezalaxe, ez da ez mobidari falta. Tira, movida honen baita baina, badugu bestelako ikuskizunik. Tira, gaur baina sentitzen dugu, baina berri txarrakekoak iztira izango honenak, izan ere, jostailuak eskutan hartuta, bertsioetan nagusi, sare sozialetan, bolo-bolo dabiltzanak berriz hau etxe guaitira. Tira, Rage Againsten bertsio hau honezkero ezagun egin da sare sozialetan. Tira, guzti hau aipatuta, atarikoak alde batera utziko ditugu, izan ere egunak utzi izkigu hainbat eta hainbat kontu, guztiak hasteko eta behin laburbilduta, guztiak lerroburuetan. Eta hasteko eta behin, erabakitze eskubideari helduko diogu, izan ere galdeketen bideak ez duetenik, gure esku dagokira garri baitu, datorren urtean, egin litezkela honezkero hiriburuetan estatus politikoari buruzko galdeketak. Datorren urte izan daiteke 2018 horretarako Donostia honezkero prestaketetan jarria da, eta udazkenera begira sinadurak biltzen hasi dira, esan da bezala, ariketa demokratiko hori hiriburuetara eramateko jauzia ematen hasteko. Eta bien bitartean, Sara Majarenas eta haren alaba Izarren egoera izpide, izan ere, Gasteizen legebiltzarrean Majarenas aske uzteko eskatu dute, Eusko Alderdi Jeltzaleak, Euskal Herria Bildu koalizioak, Elkarrekin Podemosek eta baita Alderdi Sozialistak ere. Alderdi Popularra izan da, eskararekin bat egin ez duen bakarra, Majarenas eta haren alabaren eskubideak bermatzeko eta ingurune seguru batera eramateko eskakizuna egin diote espetxe zuzendaritzari, Gasteizko legebiltzarreko ia ordezkari guztiek. Bien bitartean baina Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak Alderdi Populararekin batera, Estefania Beltrán de Herediak, barne sailburuak, parlamentuan Kabacas auziko autoaren inguruan agertzea eragotzi egin dute, gogora dezagun, oraindik ere auziak zabalik segitzen duela, gazte bilbotararen heriotza argitzeke esan da bezala. Eta Nafarroan bestalde, esku hartze sozialaren aldeko hitzarmena eskatuz elkartaratzea egin dute Iruñean, ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek, arlo horretarako langileen egoera arautu gabe dagoela nabarmendu dute, eta sektoreko lan hitzarmena eskatu dute. Elkartaratzea bestalde, EITBek Donostian duen egoitzaren atarian, Miramonen bertan, zentsura jasaten ari direla salatu dute errausteiaren aurkako mugimenduko ordezkariek, arrazoia egunotan EASOen parantzan gauzatutako gozegrebaren berririk eman ez dela EITB irrati telebista katean, horren arira esan da bezala, elkartaratze egin dute gaur Miramonen bertan. Eta elkartaratzea bihar arratsaldean egingo dena, asteburuan gertatutako bortxaketa saiakeraren arira Donostian, agerraldia ere egin dute, mugimendu feministak elkartaratzean parte hartzeko deia egin du, esan da bezala, bortxaketa saiakera gertatu da, eraso sexista larria gertatu da, eta horren arira kalera ateratzeko deia egin dute gaur.
Eta sutea larria bart izan dena, Oiartzunen, lan luzea izan dute, sua itzaltzen, gau osoan zehar, izan ere, Bidasoako, Donostiako, Zarauzko, Legazpiko eta Tolosako suhiltzaileak aritu dira gau osoan zehar Oiartzunen lanean. Pukas markako surf taulak egiten dituen Olatu enpresan izan da, garrak mendean hartu dituzte, baina enpresa erabat txikituta geratu da. Eta beltegitik berriz, Eneko Atxaren proiektu berrienera, bere azken proiektua egitasmoa aurkeztu baitu, sukaldari bizkaitarrak, tira, Eneko du izena, jatetxe berriak, eta alaxe izango da, horren berri ere emango dizugu. Eta kirol kontuetan bestalde, Irene Paredes hartuko dugu izpide besteak beste. Izan ere datorren hilabetean, Herbehereetan, lehiatzeko den Europako txapelketetan, bi euskal jokalari izango dira, Irene Paredes aipatu dizuegu Legazpiarra, baina Hondarribiko Mariasun Quiñones ere arituko da. Lehenengoak eskarmentu handia du eta denboraldi bikaina osatu du Paris Saint-Germainekin, Quiñonesek aldiz goi mailako txapelketa batean debuta egingo du.